Gipuzkoako 34 herritan atezateko bilketa ezarriko zuela iragarri ostean, Bildu atzera egiten ari da. Azpeitian, Arrasaten edo Zarautzen 5. kontenedore kontrolatuaren aldeko autua egin du. Zabal dezagun honen bestez analisirako tartea, Unai, azalduko altzen iguke Bilduren jarrera aldaketa hau? Bai, nola ez. Petet, ez esan oraindik ez duzula interneten beranduegi saioa ikusi. Asteartero argia.comen.